Lan mundura salto egiteko prest? Arizmendi ikastolako lanbide heziketan bidea errazten dizugu. Harrison naiz, mikroinformatika pasio bilakatu zen Arizmendi ikastolan. Egun, enpresa ezberdinen etorkizun digitala eraikitzen dut. Ni Alba naiz, osasun larrialdietako zikloa egin nuen eta orain anbulantzian kaleak zeharkatzen ditut bizitzak salbatzen. Beñat naiz, Arizmendi ikastolan jaso nituen lehen oinarriak Gikai heziketa zikloan, eta duela gutxi nire enpresa propioa sortu dut. Josune eta Maialen gara, eta txikitatik izan dugu besteen zaintzarako zena. Erizaintzako ziklo ikasi genuen, eta orain pasio berarekin jarraitzen dugu lanean. Arizmendiko sukaldean ikasi nuen lanak zapore gozoa ere izan dezakeela. Iker naiz eta zapore horiek biderkatzen ditut orain besteek goza dezaten. Beti izan naiz trebea hau eta bestea konpontzen. Horregatik, eraikuntzen mantenua ikasi nuen. Aimar naiz, eta orain, beti nahi izan dudana egiten dut. Arizmendi ikastolako lanbide heziketan pertsona bakoitzari bere bidea sortzen laguntzen diogu. Hainbat bide, oinarri bera. Lanbide heziketa. Arizmendi ikastola.